Orain Euskal Herria Bilduko Bakartxo Ruiz etorri da gure platora. Kaixo Bakartxo. Kaixo. Zer moduz? Ba ongi, ongi, bai. Lanpetuta, baina ongi, ongi. Bueno, ez, azken egun hauek eta aste hauek nahiko korapilatxoak izan dira zuentzat. Bai, ba, bileraz josita, batzarrez josita, eta bai, ba, lan handia eskatu digu aurrekontuen azterketak eta akordioa lortzeko bidea ere bazai izan zai da batzuta, bai. Ez? Baina, bueno, lortu duzu eta akordio batera iritsi zarete. Ba bai, bai, minimoetako akordioa da, horren bidez gure taldea abstenitu egingo da. Aurrekontuetan, baina horrek esan nahi du, aurrekontuak aurrera aterako direla. Eta bueno, ba bai, ez da erresa izan hainbat arlotan, baina azken batean emaitzarekin egia esan nahiko pozik gaude. Iruditzen zaigu hainbat arlotan hobetu egiten direla aurrekontuak eta politikoki ere, bueno, ba guretzat oso importantea den elementu bat badago, ez? Eta ondorio bat ateratzen da eta da Navarra Suma berriro jokoz kanpo eta txokoan gelditu dela. Zuen hau da, ez? Hirugarren aldia akordio batera iristen zaritela PSN-rekin, egongo da jendea agian zora oso ongi ulertuko, ez? Azkenan hain desberdinak diren bitalde, ba, akordio batera iristea. Bueno, PSN-rekin eta gobernu osoarekin. Ba, gobernuan azkenean, bueno, ba, geroa bai eta Podemos ere badaude, ezta? Baina, bueno, ulergarria da, arlo batzutan desberdintasun nabarmenak ditugu, baina horregatik esan dut minimoetako akordio bat badela. Kontuan hartu behar da, eta pasaden legegintzaldira ere jotzen baldin badugu, hauek izango direla zazpigarren aurrekontuak aurrera ateratzen direnak bai aldaketaren gobernuarekin pasaden legegintzaldian eta bai ba legegintzaldi berri honetan beste gehiengo politiko batzuekin eta egia esan, bueno, ba gutxiengoan dagoen gobernu baten aurrean gaude. Oposizioan bi talde gaude, eskuinean Navarra Suma eta ezkerrean gu eta bueno, ba guk erabaki dugu parte aktiboa izatea. Azken batean estrategikoki guk defendatzen baldin badugu eta gure eskutan dagoen guztia egiten baldin badugu betiko entente politiko horiek, alegia UPN eta PSN bueno, ba, bizitza guztian ikusi ditugu elkar baresten eta elkarri laguntzen eta instituzioetan politika publiko jakin batzuk egiten, bueno, ba oraingoan ez diogu erresa jarri nahi izan, ez Navarra Sumari eta ez gobernuari. Navarra Sumarekin bat egiteko edo akordio bat erdiesteko. Beraz, horrek eskatzen du ere, batzuetan konforte egoera horietatik ateratzea eta batzen gaituena lehenestea. Eta kasu honetan, bueno, akordioak uste dut arlo batzuetan eta bereziki ikuspegi sozial batetik aurrera egiten dutela. Zeintzuk ziren, ez? Zuentzat gutxieneko baldintza horiek edo exigitzen zenutena? Bueno, lehenik eta behin udal finantziazioaren gaia egonda mai gainean eta guk oso garbi geneukan udalek urte luzez pairatu duten egoera finantziazioari dagokionez injustoa izan dela, desoreka nabarmenak zeudela eta bereziki momentu honetan indarra egin behar genuela udal txikien alde. Despopulazioa hitz egiten dugunean eta lurralde kohesioa hitz egiten dugunean ez da posible orain arteko eredu zentralista horrek Iruña kokatzea finantziazioaren ikuspegitik ere beste maila askoz ere desorekatu batean eta udal txikien alde eta Iruña herrian bertan baditugu mila adibide eta baita eskualde guztietan bueno, ba, horrek eskatzen zuela sistemaren aldaketa bat. Eta beraz, lehenengo akordio partziala udal finantziazioan lortu genuen eta hori bazen guretzat oinarrizko abiapuntu bat. Eta gero, bueno, ba, basaten genuen, hizkuntza politikan ez gaude batera doz, gobernua egiten ari den eta bereziki egiten ari ez denarekin, baina bai, esan genuen finantziazio handiagoa behar zuela Euskarabideak, eta ia milioi bat gehiago sartzea lortu dugu, eta gero guretzat oso importantea zen bueno, ba, kontu bat jarri dugu mahai gainean, eta bada, helduen euskalduntza alfabetatzean benetako jauzi bat eman behar dela, doakotasunerako bidean, alegia euskeraz ikasi nahi duen edozein helduk, doan ikasi alizateko. Ez dugu erabat lortu aurrekontu honetan, baina jauzi bat eman da, eta espero dezagun, bueno, ba, urrats gehiago etortzea, eta uste dut, importantea dela. Eta gero, bueno, ba, beste arlo sozial batzuetan, basate baterako, 0-3 zikloan, errenta basuek doakoa izatea, bermatzea,
nahi duten guztiek umeak bai kontziliazioaren ikuspegitik, bai hezkuntzaren ikuspegitik eta aukera berdintasunaren ikuspegitik ziklo horrek behar duen izaera hezitzailea lortzea, eta gero bai osasungintzan, bai hezkuntzan bertan eta bai pensioen arloan esate baterako, ba uste dute mugarri batzuk jarri ditugula pensioetan momentu honetan pensio oso bajuak daude pensionista, Nafarroko pensionista askoren artean eta lortu duguna da, bueno, ba aurrerantzean eta aurten ba ingreso minimo vital hori Nafarroak kudeatzen duenean bermatzea Nafarroan ez dela egongo pensiorik 800 eurotik behera. Eta horrek jauzi bat markatuko du. Eta uste dut bueno, ba norabide egokian goazelan ez eta ez nahikoa izan arlo batzuetan, baina norabidean urratsak ematen ari garela. Eta gero ze beste alorrekin agian ez zaudete hain konforme edo zeintzuk dira ez, agian gehiago aldatzea gustatuko litzaizuekenak? Bueno, bagia esan abstenitu egingo gara, azken baten ez dugulako babesten aurrekontuen bueno, ba, proiektu osoa, eta gero badagoelako beste alde bat, eta bada diru sarrerena eta fiskalitatearena. Guk uste dugu momentu kritiko batean gaudela. Orain teorian dirua badago, Europako funtsak iristen ari dira, badago dirua Nafarroak izugarrizko zorpetzea daukalako, eta pandemia hasi zenez geroztik 600 milioi baino gehiago eskatu dira, zorraren bidez, eta hori guztia aurrerantzean ordaindu beharko da. Beraz, ez baldin badugu bermatzen fiskalitate justuagoa non gehien daukatenek gehiago ordaindu beharko luketen eta hor bereziki enpresa handiez ari naiz eta bueno, herritarren artean ere progresiboagoa izan daiteke zerga bilketa hori, eta horretan gobernua ba egia esan oso konservadore ikusi dugu. Eta ez da atzera pausurik eman, baina ez da aurrera pausurik ere egin. Eta uste dugu, bueno, ba datozen urteetan benetan ez baldin badugu bermatzen diru gehiago biltzea, Nafarroko gasunak, murrizketak etor daitezkela, datozen urteetan, ez orain, baina bai datozen urteetan, eta guretzat hori oso kezkagarria da. Eta gero, bueno, a partidetan badaude, ba, osasun gintzan esate baterako, bueno, ba, guk dirua egon badago, baina gu beste modu batean banatuko genukeen, iruditzen zaigu, ospitale pribatuei diru gehiegi ematen zaiela, deribatu egiten dela izugarri enpresa pribatuetara, eta guk lidergo publikoaren alde egingo genuke. Eta, bueno, bai garapen ekonomikoan, eta bai momentu honetan aldaketa klimatikoari aurregiteko behar ditugun politiketan, bai iruditzen zaigu ambizio handiagoa izan beharko lukela gobernuak. Eta horretan, bueno, bai ikusten dugu. Kritikoak ere zarete. Bai, uste dugulako arlo pribatua izango dela azken batean, eremu askotan eta Europako funtsen kudeak eta horrekin onura dunaterako dena. Eta gure ustez, arlo publikoak izan beharko luke zer esan handiagoa. Bueno, dena den oraindik zuzenketak ez, edo enmienda direlako horiek aurkeztu daitezke, eta zuek ere asmoa duzu ez hori egiteko. Bai, beste aukera bat izango dugu, emendakin bidez, bueno, ba, aurrekontuak hobetzeko, edo dauden utxune batzu, gutxienez betetzeko, baina, bueno, ba, inorre ez adin engaina, ez da, zuzenketen garaian, bueno, ba, 15 milioi mugi ditzakegu taldeok, baina ari gara 4.700 milioi dituen aurrekontu batez. Orduan, bueno, ba, partxe txiki batzuk jar daitezke, bai, eta jende askorentzat oso importanteak dira, eta udal askorentzat oso importanteak dira. Basate baterako, bazakit, udal batek programa jakin batzuk abian jarri nahi baldin baditu, persona, adineko personekin, edo kontziliazioaren ikuspegitik, ludotekak, edo eguneko zentroak egiteko, bueno, ba hor, jar daitezke partida jakin batzuk hori erresteko, edo obra txiki batzuk egiteko, edo hainbat eragileri, bueno, barnaz pizka bat emateko, eta hor ere, esate baterako, bai Euskara Bidean, eta bai, bueno, ba, komunikabidea, ba, bezalako telebista txikiei, edo, bueno, ba, Nafarroa osoan ikusterik ez dagoenei, bueno, ba, partida horiek osatu egin daitezke finantziazio handiagoa bermatzeko. Eta horretan jarriko ditugu indarra, ba, orain arte
egin dugun bezala. Arlo horretan, ez? Ze behin baino gehiagotan aipatu duzu ez zuen lehentasuna pixkat soziala dela, ez? Gastu soziala edo nola baitan bai, dutzea. Bai, eta nik uste dut gure zuzenketetan eta azkenek urteetan bueno, ba, egin dugun ekarpen horretan agarbi ikusten dela. Gure lehentasunak, azken batean osasungintzan jarri ditugu, hezkuntzan jarri ditugu, bueno, ba, eskoletako estalpeak, obrak egin daitezen, benetan modu duinean egon daitezen ikasleak, bereziki, ba, eskola publiko asko, aspalditik zeudelako zarberritu gabe, eskola berriak egiteko, eta gero babes sozialean ere, eskubide sozialetan, badaukagu, bai desgaitasunaren arloan, bai adineko personen arloan, bai adingabeen arloan ere, ba, mila utxune betetzeko, eta pizkanaka arlo batzuetan aurrera egiten ari da, baina egia esan asko dugu egiteko, benetako zerbitzu publiko, universal eta kalitatezkoak erdiesteko, eta hori nola ez, gero herritarren eskubideak oro har hartuta, ba baita ere, ez, hizkuntza eskubidez ari baldin bagara, kontuan hartu, 2015ean UPNren azken gobernua izan zenetik, partia batzuk utxean zeuden. Euskarazko komunikabidetarako, euskaltegietarako, eragileentzako udalek hizkuntza politika egin ahal izateko diru laguntzak. Eta horiek azkeneko 7 urteetan, bueno, ba horiekin bide importante bat egin dugu eta oraindik ez nahikoa da. Baina importantea da bidean aurrera egitea eta ez atzera UPNren garaian bezala. Eta bueno, egoera ez horrela egonda, nolako Nafarroa izango dugu, edo ez? Ze zentzutan aurreratuko dugu, edo? Bueno, nik askotan esaten dut, niretzat azken 7 urte hauetan egin dugun horretatik eta zailtasun askorekin, eta bueno, batzuetan kontraesan askorekin ere, baina albiste honena da UPN gobernutik kanpo dagoela. Hori da. Eta zalantzak sortzen zaizkigunean, edo zaizkidanean niri neuri, bueno, ba, Javier Espartzari entzuten diot, edo eskuineko medioak ikusten ditut eta irakurtzen ditut, eta zalantza horietako asko usatzen zaizkit, ikusten ditut dalako oso urduri, ikusten ditut dalako izugarrizko ezintasunez, eta oraindik bueno, eragin napur bat daukaten arren, hainbat politiketan, gero eta eraginkortasun gutxiagorekin. Eta hori da niretzat albiste onena. Nafarroa nora, ba nik espero dut, termino demokratikoetan, ba Nafarrok erabaki ahal izatea gure etorkizuna, Nafarrotik Nafarrora erabaki guztiak har ditzagun, eta horretan urratsak egitea datozen urteetan, eta bereziki berdintasuna. Berdintasuna ikuspegi feminista batetik, berdintasuna aukera berdintasunaren ikuspegitik, jende asko dago oso gaizki pasatzen ari dena, eta krisiaren ondorioak, krisi intermitenteetan gaudelako etengabe, eta jende asko ari da gaizki pasatzen, pobreziaren eremuan dago edo hortik oso gertu, eta hor bermatu beharko genuke bizi duina, bizitza duina, lanpostu duina, eta diru sarrera duinak eta etxe bizitza duina, pertsona guztientzat. Eta horretan, bueno, ba, bide luzea daukago egiteko. Bueno, fiskalitatearena, ez aipatu duzu pixkat, eta orain etxe bizitza ari zarela, honen inguruan, ez dakit zerbait zehazten da aurrekontu horietan? Ba bai, nik uste horretan jauzi kualitatiboak ematen direla. Bai. Eta, bueno, ba, neurri batean, Europako funtsek zerbaiterako balioko badut ere, ba bada adibidez etxe bizitzaren arloan, errehabilitazioaren, bueno, ba, eremuan urratsak egiteko, efizientzia energetikoaren bidean, eta baita parke publikoa alokairurako, Nafar gobernuak daukan parke publikoan ere, bueno, ba, etxe bizitza gehiago sartzeko. Eta guk hor ere egin dugun ekarpenetako bat, hain zuzen, hortik doa. Nasubintza, hori da, etxe bizitzaren esparru publikoak kudeatzen duen Nafar gobernuaren organismoa, ba horretan, bueno, atal berezi bat sortzea, benetan, bideratzeko partikularrek, etxe bizitza hutsak dituzten partikularrek, modu errez batean, alokairuko poltsa horretan, sar ditzaten. Jende asko dago etxe bizitzari gabe, edo etxe bizitza duini gabe, eta etxe bizitza asko daukagu gutxik, Nafarroa osoan. Hori ongi registratu behar da, eta bermatu behar da, etxe bizitza hori, merkatura ateratzen dela,
behar dutenei hori bermatu alizateko, eta ez termino espekulatiboetan. Eta horretan ere, bueno, aurrekontu akordioak, bai, jasotzen ditu kompromiso batzuk. Eta trantsizio ekologikoari dagokionez, ez gainera momentu hauetan hori Glasgoweko gailurra ematen ari dela eta asko hitz egiten ari dela hontaz. Bueno, ba gure kide den Laura Aznal gure parlamentarioa den dena egonda egun hauetan Glasgown atzo bueltatu zen eta berak atzo esaten zigun, ez? Azkenean, jo, mundu mailan daukagun erronkari benetan zintzoki heltzen baldin badiogu, Glasgowtik atera diren eta ateratzen ari diren ondorioak bluff baten moduan definituko genituzkela. Benetan etzaio heldu egoeraren larritasunari eta bueno, ba partxe batzuk bai jarriko dira, baina benetan potentzia handiek eta botere ekonomiko handiek ez baldin badituzte urrats kualitatiboak ematen planetaren kolapsora goazela ulertuta jai dugu. Eta nuke nahi oso modu ezkorrean planteatu, baina konsumo eredu hauekin. Efekto invernadero edo neguko efektua daukaten gazen emisio maila honekin jarraitzen baldin badugu. Benetan, ja kolapsoaren lehenengo zantzuak ari gara ikusten. Ari dira argitzaltze hitz egiten, suministro faltaz, lehengaiak falta dira, energia fosilak agortzen ari dira. Eta benetako eraldaketa bat egiten ez baldin badugu oso urte gutxitan, ba, zailtasunak izango ditugu, planeta hau eta bizimodua konserbatzeko. Eta hor, bueno, Nafar gobernuak martxan dauka aldaketa klimatikoari aurre egiteko legea, baina gure ustez ambizio handiagoa behar du. Eta parlamentuan ere dagoen tramitazio tarte horretan, gubentzat, bueno, saiatuko gara, emendakin pila bat, ditugu ja prestatuta eta espero du gobernuak benetan behar den ambizioz jokatzeko Nafarroa ere, Nafarroa ez da irla bat, badakigu, baina arriskuak ere. Arriskua handiak ditugu, baina aukerak ere bai. Eta jo, termino ekologistetan beti esaten da, arazoa globalak dira, baina tokian toki eragin behar dela. Eta Nafarrotik bertatik asko egin dezakegu. Eta 0 kilometro filosofian, ekonomia zirkularrean, konsumo ereduak benetan aldatzeko, gutako bakoitzetik hasi beharko genuke, eta uste dut urrats batzu kontzientziazioan ematen ari direla, baina politika publikoek izan behar dute ardatz. Eta horretan, bueno, uste dut esperantza badagoela, baina orain hartzen ditugun erabakiek markatuko dute, etorkizuneko egoera. Bueno, orduan alor batzutan ez, aurrera pausoak eman dira, baina beste batzutan hor gabiltza, ez? Oraindik geldi edo ambizioa falta da. Ba, ez dakit ez, gero agian ere beste jendeak edo izan dezakeen beste zalantza bat da, ez? Agian nola orain akordioa lortu duzuen gobernuarekin, gero ez, zergatik zenbait udaletan, ba, akordio horiek ez diren posible izaten. Bueno, ba, hori segurazki beste batzuei galdetu behar zai, ez da? Nik uste 2019an, PSN-ek udalen eraketa saioetan akatsi izugarria egin zuela. Eta PSN-ek albidetu egin zuen, bain bat udaletan, Iruñan, edo Barainainen, edo Burlatan, Iruñerrian bereziki, eskuinari oparitu zizkion alkatetzak EH Bilduri, kasu honetan gehienetan EH Bilduri, botoa ez emateagatik. Gero, Nafar gobernu bat osatu zen, eta gure abstentzioei esker osatu zen. Eta nik pentsatu nahi dut, 2023an, egoera diferente izango dela. Eta saiatzen ari gara, bide bat egiten, udaletan ere, eskuinaren eskerretara dagoen guztia, eremu politiko guztia, eremu alternatibo baten moduan, irudikatzeko. Eta hor gehiengo politiko batzuk badaude, oso desberdinak gara, eta desberdintasun politiko nabarmenak ditugu, baina helburu berbera izan beharko genuke. Eta da, eskuinak harik eta eraginkortasun gutxiena izan dezan politika publikoak kudeatzeko ikusten dugulako, ezin diren ondorioak herritarrentzat. Eta beraz hor, PSN-ek autokritika bat egin behar du, eta 2023an bestelako jarrera bat izan beharko du, jakina. Orduan zuek Euskal Herria Bildutik ez beti izan duzue borondate hori? Guk beti esan dugu, gure eskutan baldin badago
UPN gobernuan ez da egotea, ez txeke zuri bat emanez, baina gure eskutan dagoena eta gure ekarpena hor egonda. Eta hori demostratu dugu urtetan, demostratu dugu. Beste batzuek demostratu behar dute orain, eta udalak dira. Nafarroko herritarrengandik gertuen dauden instituzioak, herritarrengan daukate izugarrizko eragina udalek egiten dituzten politika publikoak, eta hor, alkatetzak UPN-eri oparitzea, hori ez da berriro gertatu. Beraz, guk izan dugun konpromiso hori bera, eskatzen diogu beste indar politiko batzuei ere, eta bereziki alderdi sozialistari. Bueno, momentuz ez ezin da jakin zergertatuko den, baina... Bueno, bide bat egiten ari gara, eta nik uste dut, bueno, ba, bide horretan, ari garela akordioak erdiesten beste instituzio batzuetan, udal batzutan ere, bai. Eta pentsatu nahi dut, hori litzatekelako logikoena, bueno, ba, 2023an, bastela gauza bera gertatuko. Herri honetan askotan ez, logikak ez du ongi funtzionatzen, baina... Bueno, ba, hori da, baina duan, norberak bere interes partikularrei begiratuko die, eta ez herritarren interesei. Eta, bueno, ba, irudituko litzaidake tragedia bat. Ez dakit ez, agian ja amaitzeko, zeustu eta aurrekontei buruz ja guztia hitz egin dugula, gutxi gora bera. Ba, zerbait gehitu nahiko zenuken, zerbait faltatu izan den, esateko, edo... Bueno, ba, igual aprobetsatuko du, otzina, garaiontan gaudela, azaroaren 20an Bilbon egingo dugun ba, manifestazioa baipatzeko, eta bueno, ba, gure ikusle guztiak gonbidatzeko parte hartzera. Leloa, konpromisoa da. Uste dugu, bueno, ba, pandemiak ere utzi dizkigula zauri asko, herri honetan. Erabat baldintzatu du gure jardun sozial, politikoa, gure bizimodua bera, eta badela momentua ere, bueno, ba, inflexio puntu bat abiatzeko, lortu arte lelo horrekin ere, eta konpromisoa herri honekiko, konpromisoa gure buruari ere begiratzeko, eta benetan indartxu berriro ekiteko legintzaldiaren, bueno, ba, fase honetan, eta berriro, bueno, ba, indarrak biltzeko, ezta? Indarrak biltzeko gure helburu politikoetan, hizkuntza eskubideen arloan, presoen etxeratzearen ikuspegitik, bizitza eta bizimodu duina bermatzeko, herritar guztientzat eta aberastasunaren berbanaketan eta erronka klimatikoaren aurrean, bueno, ba, hainbat eta hainbat herritarrek daukagun konpromiso hori ere kalean irudikatzeko. Eta EH Bildu, bueno, ba, instituzioetan egiten duen lanaz harago, hori baino asko zere gehiago da. Eta kalean ere egon behar dugu, eta kalean indarrez egon behar dugu. Eta uste dut, badugula, aukera ezin hobea, azaroaren 20an, egun oso simbolikoa gainera, Josu Muguruza eta Santi Brugar, bi politikari abertzale eta ezkerrekoak hil zituzten egunean, bueno, ba, kaleak, Bilboko kaleak hartzeko. Eta segun ez du, Franko ere, egun horretan hil zela, kasu honetan oean, baina hor ere frankismo soziologiko horri hori berriro berpizten ari den momentuan antifasismoa ere kalean egon dadila. Ba, primeran, bakartxo, mila esker. Ba, mila esker, zuei, benetan plazera. Eta beste bat arte. Bai, benetan.